Bueno, ani Mikel Aizpurua naz, 28 urte dauzkot, Arrasatearra naz, eta futbolean jolastu izan dut nire bizitza dana. Azken 7 denboraldixak Beasainen jokatu ostian, etxera bueltau zara. Zeratik, Mikel? Nik hori, azkenengo urtietan hainbat proiektu eduki ditut aukeria hasteko, eta azkenean futbolak denbora asko kentzen duzta, eta gisa bizi izan dut bizi behar eta gustauko jatena bizitzia oin arte, eta orduan esan dut azkenengo urtetxua Arrasatera buelta binitzela lagunekin, iztera eta hasi nintzen leku igualian, ez? Azkena orduan? Azkena. Garbi dakotzu? Bai. Naiz eta jokatzen duten bakoitzian partiduak, askotan etortze jat burura eta beste urtetxo bat, baina ez, azkenean ondo pentsauta daukot, lanakin bebai aurreko urtietan eta ibilinaz alde batetik bestera eta danera ezin heldu, eta erabakitza dago azkena izango dela. Zer geratzen da argi ibili txiki taldian hasi izan Mikel Artaz? Hor hasi izan, futbolerako naukon ilusinua, eta hori ondion uste dut mantendu itzen dutela. Bestela, aste arte, aste azken eta entrenamendu anetara etortzia gogorra izango zen. Eta ilusinua espadokotzu, azkenian ezerbari geratzen zara, eta gisa hor hasi nintzela futboleko ilusinuakin, lagunekin, eta uste dut mantendu itzen dutela horrezkero. Eta orduko mutillark uste eben onaino helduko zala, posible zala, ze, ametsak ametz dira, baina gero batzuk ez dira bihurtzen. Gisa da, futbol munduan jokalari asko da dauzela eta gora heltzia oso zaila da. Egisa ilusinua beti da lehengo mailara heltzia, baina jakinda beti horrek daukon zailtasuna. Eta gisa da, enagoela espero adibidez bigarren ref maila batera heltzia, baina lanakin lortu dugu ibilbidetxu baitxia, bai. Mondran izeben alebin eta gazte mailak, 3. urtia juveniletan Eibarrera joan zinen. Aldaketa hundixa, ez? Pauso bat geixau garai hartan. Bai, egisa da, Eibarrekin beti eduki dugu, urtero deitzu izan duzkue jokalari batzui, ara probatzera juteko, azkenean Eibarrek hartzen dau, errealak hartzen ez dauen jokalari, inguruko jokalari interesgarri zenak, eta guri beti deitzu izan duzkue, eta juveniletako azkenengo urtean, erabaki gauen Arrasatear nire kuadriakoan beste bateketanik han probatzia, eta gisa exigentzia maila asko aldatzen dela, futbolai denbora askoz gehiago bideratu bihotzazula, eta azkenian ezberdina, ez? Ezberdina, baina politxa aldi berian. Eibarren urtebete, handi berriro etxera, eta Olezko regionalian urte naino ostian, Beasainera, beste pauso bat. Bai, kasualidadez, etorri nintzen Eibarretik bueltan, lortu gauen Mondrakin igotzia Orezko mailara, eta gero Orezko mailan beste temporada bat inauen hemen, temporada gisa oso ona izen zala, oso gustora ibili ginen eta nahiko emaitza onak lortu genitxun. Eta gero, aurretik, 3. mailako beste talde batek deitzu zuztan, eta hemen ezagutzen hauen pertsona batek, berak hitz egizotan niretaz Beasaingo entrenadoria eta anima hori nintzen funera jutera. Zer edo zenbat ikasi duzu Beasainen? Futbol munduaz ikasi dut ez dana, baina futbola errendimendua hitz egiten, han izen da gehien ikasi dutena. Ikasi dut baitza futbolaz gozatzen, bai. Gozatzen, ze azkenean kanpoan jolastiak itxendatzuna da
entrenamendutan gogua jartzia, egunero hobetzeko gogo horrek eukitzia, eta azkenean horremarik kotxia hartu eta ara jun egunero gogorra ingozan. Orduan ikasi ditut gauza asko. Geratzenaz, futbolaz gozatzeko grin hori eukitzia. Eta pentsa egin dut lagunak be bai, ez? Bai, hori uste dela futbolak emuten dauen onena, ez? Gustau alda futbola, baina azkenean zeni horretara heltzen zarenean konturatzen zara futbolak kauzia efetxa bat daukola, ez? Eta hori bukatzen danean geratzen jatzuna laguna diela. Orduan egisa lagunak asko inditzu dela, azkenean behazain moduko talde bat jende ezberdin asko mugitzen da urtero, eta jende asko ezagutzeko aukerea izan dut, eta hori oso ona da, oso politxa da, ez? Bi igoera lortu dituzu, zure futbol ibilbidean, Mondrarekin eta Behazainekin, bisak igoerak, baina bisak oso diferentiak. Bai, hemen lortutako igoeria espeziala da, ze azkenean herriko taldeakin igotzen zara kategorizaz, eta herriko jendiaz, hemen armaidanak herriko jendiaz beteta, eta azkenean nirekin jolasten zabenak hemen betiko laguna die, ez? Orduan espeziala da. Egisa da, Behazainekin lortu nagoen igoera, nik uste dut sufriruagoa izen dela, sufriruagoa eta desente zaiagoa esango nauke, ezberdina baina politxak bisak. Bigarren ref maila aipatu duzu, ez? Behazain egon zan hor urtebete. Futbol profesionala gertutik bizi izan dozu, semiprofesionala edo. Horren atzien dauen ikusita, gustau zatzu? Bai eta ez. Esate batzutena, bizi izan dotelako futbol semiprofesionalen artean maila bajuena. Hau da, nik jolastu dut hor, ekipo batzun kontra, eurak horrena bizi ziela. Guk hortaz aparte gure lana daukogu, orduan eskaini behar dutazu denbora gehiago, baina lanakin solapatzen. Orduan askotan bihurtzen zen, ezin zarela heldu zure laneko gauzetara, zure lanian eskatu behar duzula permisua lehena urteteko edo olakoak, eta gero bidaia luziagoak diela. Gure kasuan ekipua nahiko umila zen eta ezauko dirua hotel baten konzentratzeko edo ez dakindun bazkaltzeko, orduan ibiltzen ginen autobusian taperrakin bai, eta holako bizi izan dut eta politxa da, baina dauz gauza batzuk asko gustatzen jatena eta beste batzuk aldatu ingo nitxula, ez? Eta taldien araberako realidadiak, ez da? Hori da. Talde bakoitzarako bere kasuistikak eta horrek ez da... Egisa da, gustau jaten onena dela, guk aldagelan zaukogun harmonia eta laguntasuna, ez? Horren barik azkenean egunako soluzioak izango ziren, temporada oso soluzioa izango zen, eta horrek itzen dutzu jarraitzeko gogo horrek piztuta mantentzia. Venga, beste galdera batola potentia. Zer emun eta zer kendu dutzu futbolak? Bueno, emun ikuste dut, argi dauela, hori, azkenean futbola gustatzen jat, beti gustatu izan jat, eta hortaz aparte, lagun mordo bat emonduztala, mordo bat, eta jende asko ezagutzeko aukera. Eta zekendu duzta, ondion ez dutela maritxu batzuk ondo gozatu, ez dutela santamaz batzuk iguala inbeste gozatu, eta kentzen dutu denbora gehien bat, ez? Denbora, neska lagunakin beste planen bat itxeko, beste planen batzuk itxeko, lagunekin astebukaera bat pasatzeko ez dakinun, holako gauzak kentzen dutzu, egisa da, balantzan jarrita, oin arte munduztana, izen dela, kendu duztana, baina heltzen da momentua, balantzia igual beste alderutza doiela, eta horregatik izalik, arrazoietariko bat, azkenen urtia izeteko. Bueno, azkena izango dela kontatu zuzugu hasieran, baina ondekan denboraldixa bukatu egin bida. Igaz lortu zen igoera, kriston denboraldixa inja, aurten be hasi txukun izitzen,
baina derrepente Mondra zuluan sartu da. Zuluan ez, baina atzeko postuetan. Bai, kategorisa hauek daukiena oso parekuak direla, ekipo batetik bestera detaile gutxi batzuk aldatzen die eta partiduak bai olakuak die, eta egisa azkenengo partiduetan ez gabitzela edukitzen suerte hori golak itxeko, eta horrek azkenean itzen dutzu partiduak enpatatzia edo galtzia, eta hori. Beko postuetan sartu gare, usteot ez daukogula merezitza hor egotia, baina usteot konfiauta garela, ondion harreman hona dauzkogu eta giro hona dago aldagelan, eta ez dut argi daukot hortik urtengo garela espada aste honetan, urrengo astetik aurrera. Bueno, ni geratzen naiz azkena dala horrekin, ikusiko, zezara lehenengoa izango esan iken dagoela eta gero ez dagoena betetzen. Egisa da, eta hemen badauko esperientziagatik, hemen badauko lagun batzuk, esan da bela azkena izango zela eta ez diela izan azkena, baina nire buruan dauzkoten proiektuak gauzatzeko denbora behar da, eta honek ez duzta denbora hori usten, eta uste dut bestiak bizitzarako, lehen ezagutzuten moduan honek kausidadea badauko, eta kausidadea heltzen danean, zerbait eukitzia gustatuko jaten, orduan horregatik esate dut pentsatuta daukotela azkena izatea. Bueno, momentuz demoraldia gustora bukatu, gozatu, eta gerokoak. Horixe da, hori beti ingo dugu. Mikel, Gozatzen jarraituko eta... eskerrik asko. Zuri.